Unibertsitateko Inbertsio Klubak eta Laboral Kutxak elkarlanean antolatutako jardunaldi honetan, ikasleek inbertsio kudeaketak eta diruzaintzako departamentuaren jarduna gertutik ikusteko eta ezagutzeko aukera izan dute. Gaur egungo teknologiak eta zehazki sistema adimentsuak geroz eta garrantzi handiagoa daukate inbertsio arloan eta inbertsioen kudeaketan. Zehazki erabiltzen ari gara metodo hauek tekniko-finantzieroen jakintza komplementatzeko enfoke kuantitatibo batekin. Gaur eguneroko lan errealitatearen ikuspegitik finantz merkatua eta teknologia nola sustartzen diren ikasi dugu. Irutu jata oso esperientzia aberasgarria, azkenean adituen eskutik jaso izan dugu, klasean ikusi duguna errealitatean bebai holan dala, eta azkenean, benetan nire guru interesatzen jatan azkenean merkatu finantzieroen inguruko informazioa jasotzea adituen eskutik niretako da dauen gauza aberasgarrenetariko bat. Para Laboral Kutxa es sumamente importante escuchar la opinión de los jóvenes acerca del ahorro y la inversión, porque así podemos diseñar productos que estén orientados a sus necesidades y que realmente cumplan con sus expectativas. Entonces, tener este tipo de interacciones y el poder escucharlos de viva voz para Laboral Kutxa es sumamente enriquecedor. Ikasleak entitate finantziario batera gerturatzeak eta adituekin egoteak, benetako ikaskuntza praktikoa eta mundu profesionala lotzen ditu zuzenean, eta gure ustez honelako esperientziak dira benetan ikaskuntza esanguratsuak sorrarazten dutenak.